Kaixo, ekaizenterreko larraitzetan daude hemen, egunan larraitz. Larraitz, merkatuak adinekoak diskriminatu nahi ditu? Berberez, merkatuak baldintza zaila da, merkatuak baldintzak esartzen ditu. Eta adina askotan bazterketarako faktore bat izan hori da, ezta? Gero auzitegiak esan beharko dabe, zein kasutan eskubi urraketa bat ematen den, edo ez dan ematen, ez da, baina egia dana da, gizarteak ulertzen dabela adineko izatea faktore negatiboa dela. Orduan, adina zigortu egiten da merkatuan. Esan genezake, eremu pribatuan oso ohikoa dela, adinagatiko bazterketa edo diskriminazioa. Administrazio publikoaren arloan ez da hainoikoa, baina kasuak ere ematen dira. Urruti joan gabe, uda aurretik Ertzaintzak ope bat argitara atera zuen, eta oposaketa frogetara aurkezteko adin muga, gehienezko adina, 35 urtean ezarri zen. Karo, horrek ekarri zuen olako zalaparta handi bat, eta gaur da eguna ope hori auzitegietan dagoen, ez da? Horraldeakoak zer nolako hausnarketak eragiten dizue? Oraintxe aipatu dizudan kasuan inguruan adibidez, hor administrazioaren jarrera oso kontraesankorra da, ez da? Ze alde batetik administrazio publikoak politika publiko aktiboak martxan jartzen ditu adineko kualifikaziorik gabeko, langabetuen laneratzea errazteko, diru bat jartzen du pertsona hauen kontratazioa errazteko, baina gero eurak ez dute kontratatu nahi. Esan nahi dut, hori onargarria da, hori batetik, baina bestetik daukagu ikusten ari gara bizitza aktiboa luzatzen ari zaigula, 67 urtera arte, baina gero bestetik merkatutik gero eta gazteago edo adin gutxiagorekin kaleratzen gaituztela. Hori ez da batera koherentea. Eskerrik asko, Larraitz.